Solo quiero que su padre sepa dónde está enterrado, nada más. Eso no va a hacer daño a nadie. ¿Qué te está pasando, Juan? Zer egiten aritzen herri honetan, eta zertarako zen dirua? Juanek badaki zuetan hilaguna garela. Bernarren alde azaltzen bazara, susmatuko du honen atzen nagoela. Orduan? Ez diozu eskatuko Bernar libruzteko. Salaketa bat jarriko diozu. Salaketa bat jarri nahi dut. Konta ez. Mutikoiek badakiten nola aurkitu Florentino. Ez dakit ba. Kontu hau, umeen eskuetan ustea ez alda erokeria izango. Llegas justo a tiempo. ¿Listo para bajar? Listo. Ongi zaude? Tira, seme zer duzu? Libro nauk? Nigatik lurpean egon ez niateke. Baina legea errespetatzeko hitza eman nuen. Inguruotan ikusten bazaitut, akatuko zaitut. Uztak familia pakean putakumea. Lagundu, eta inori etzaio gertatu. Kanposantuko horman akatu zuten. Tiroa bota baino lehen, Viva la Republika biukatu men zuen. Gaur guardian eskuratuko dut botika. Bihar izanen duzu etxean, mezulari baten bidez. Ez dizut bildurrik, Larralde. Berdin zait orain alkate bazaude. Ez duzu inoiz potrorik izan deustarako. Lasai mesedez. Gustazo, albistor. Ez zartu muturra nire familian. Beldur zara zerbait aurkituko te dudan. Nik salaketa bai jarren izun apurretan egiteagatik. Zer lapurtu inapanik. Bihotza. Hurrengoan, zin joanen aizuekin. Sentitzen dut, Florentino. Bernard askatu dut. Ez dizut inoiz minik emanen. Inoiz ez. Kentu fraka. Kentu dizkegu. Sekulako odol pilua galduik, Zenbat dituk, oraingoan? 5. Gaur jumenia eta hien bila. Bihar iluntzean atago ditut. Onki. Eldu den astean, sosa beharko diat, resetarako. Utzi jok abisoak rongoli. Norda? Patrick! No? Patrick Allen, from the 2nd Squadron. Je ne comprends pas. Je suis un aviateur. J'étais avec Kathleen et Dédé quand arrêté. I managed to escape. J'ai échappé. Ara, Damian, jakin dudanez, zuk badakizu non dagoen lurperatuta nire lehengusua, Pedro Solaguren. Ez. Jendearen erranak. Nik ez dakit deus horretaz. Damian, saia zaitaz gogoratzen, seguru zerbait dakizulazuk. Eta zea sola dio. Inork ez sinisten da. Ni ere nago postik epaiketan gertatu zen erekin, baina sentitzen dut tokitxarrean utzi izana. Ez dut nahi arazorik alkate jauna. Herri honetan badakizu isilik egotea honena da. Ez dizut nigatik eskatzen. Nire osaba da. Bere semea Pedro Solaguren behar den moduan lurperatu nahi du. Gogoratzen alduzu deus? Pedro, izan jatorra zen. Respetuarekin tratatzen ninduen.
Zer gertatu zen? Zuk ondo dakizu, alkate jauna. Konta jazu. Nun batean eskolara joan ziren bere bila. Nortzu? Erreketeak. Ez herrikoak, ez ezagunak ziren. Segi? Hartu zuten eta kanposantuko hormara eraman zuten. Umeak bere atzetik joan ziren. Umeek ikusi zuten nola... Ura sekulako... Kakasarra. Tori. Badakizu zer egin zuten gorpuarekin? Utzi zuten egun osoa. Da gero gabian hartu eta lurperatzera. Eta badakizu nork lurperatu zuen? Nork? Nik. Berak ihes egitea lortu zian. Baserri batean ezkutatuta egon omenduk. Orduan Dede eta Katalin atxilotu zituztenean beharean engoezunan? Bai. Galdeon nola gertatu zen? Galdeon zibilakan zai ote zeuden o kasualidadia izan zen? Vous croyez que les gendarmes vous attendaient? Oui, avec 10 soldiers with armes. Berak esaten du. Ba, beste ulertu jatzen makomia. Galdeon atxiloketa nolakoa izan zen, ia jo zituzten. Leur ont-ils donné des coupes? No, mai la brune. La brune? Katalin? Katalin, yes. She started to cry. Katalin neharrez? Ez du karritzekoa. Katalin emakume horra dun. Elle dit à Dédé quelque chose. Quelque chose. Quelque chose. Je pense qu'un homme et après she cried. Izen bat egan omen zioan. Eta gero negarrez hasi. Familiako batekin gogoratuko zuen. Edo salateriaren izan aipatu zinean. Nola? Salatari artile saltzailea zunan, eta Katalinek berarekin itzain zinean. Saldu ez zirela ikustean. Dederi ez ezagunaren izena egan zioan? Igual bai. Izena. Le nom. Quel était le nom? Je ne sais pas. C'est important. Désolé, je ne sais pas. Behartu egiten induten. Hildakoak lurpera. Zera. Eskila, ez egin zulorik lurrean! Hildakoz. Josita zego. Zer egiten duzuk hemen?
Ni hemen bizi nau. Ez, ni bizi nau. Ni nauk eskila. Ez, ni. Geldi! Eskila, non nago? Eman eskua. Ezi ez zaiz, eskila. Hemen nago. Eman eskua. Eta... Ez. Ni ez zaiz ere. Eta... Zer du? Ez zaituztet ezagutzen. Gaixori dago. Isildu zaitezte. Zoazte. Alde! Zema zarbizut. Balduzu dirurik ordentzeko? Ez. Tori, eroz ezazu ogia, azukrea, kafea, garbantzuak, jateko gauzak. Eta soberan geratzen bada, erosi gozokiren bat, Esker, mami, esker. Kaixo. Mateo, ze sabes ez zumen? Damian Emilia nator. Joanek errandit. Berak badakila nun dauden Pedroren ezurrak. Itxaron egin beharko duzu. Gaur ez dago telestarako. Gizajo. Umia bai gaixua. Baina, zeko ixte hortatu zaik? Stripu bat, erren neok eta luzeako gainea. Beraz, zinen diat deus ekarri bertzaletik. Tia, tabakoa falta zaiak, eta aspirinak, eta... Elisa murrekin hitz egin nahi baduk. Fidatzeko aduk. Tia. Aukera nirekin nahiago, baina... Bertze erremederik espado, Dena, mil esker. Bertze kontu bat. Denboraldi batez zirkulazioetik kanpo egonen nauk. Premiazko zer behalin baduk, utzi hemen mandatua. Ongi da. Zein doai? Aitatxi! Zer gertatzen da? Zea, eskia etorri da gauza batzuk bestia. Erran izun Florentin ikusi nuela basoan lagun batekin izketan. Bai. Eta? Lagun barruan dagoela. Hor barruan dago? Bai. Zer egiten durrek? Ez dakit, gure bilatorriko zen Florentin hori egin diego nahitik. Zer egin diozue Florentin hori, Ze mutilak? Deus ez. Deus? Geldio! Me katxi... Venga, barruan. Zer? Ez dakio zena izango duna pesak informazio horrekin. Baina gauza honik, seguru. Iez egin behar dut etxetik. Guztiek, baita Sofik ere. Noiz egon ziren apesarekin? Atzo, arratsaldeko azken orduan. Guardia zibilek izan dute areaino iristeko denpora. Hori Frantzia da. Joatekotan gestapokoak joanen ziren. Jainko maitea. Bueno, ez dugu txarrenean jarri behar. Oraindik garaiz gaude abisu emateko. Baina okerrena ez daukagula usorik. Bai. Arazo larria da hori oso. Gainera iluntzea da. Eta ez aldago beste inor bidaltzerik. Elisa Mururen bilanoa. Goizeko lehen ordurakoan izanen da. Bihar goizean. Egoera honetan ezin dugu bertze deus egin. Bai, zoaz. Et. Horrela ezin duk, Jan. Kamionean joanen nauk, Elisa Mururen bila. Itxune hemen mesedez. Eta Bernard? Bernard zer? Erranen aldiogu bere ama arriskuan dagoela.
Ez, hori itxarotea ea zer gertatzen den. Kezkatuko dugu alferrik bertzela. Ama, zer gertatu da? Zer gertatu da nun? Zegin tuntunarena, zer egin dute Prudenek eta Azkilak? Ederra egin diten horiek. Egia da Florentino salatu dutela? Ez, apezak enredatu ditin. Orduan Florentino atxilotuko dute. Hon lasai, neska? Dena konponduko duen. Hil lasai. Ama. Zer? Norentzat ari zarari egiten? Zer hau? Batzekinat. Oitura esgaltzagatik egiten ari non batipat. Ondo gelditzen ari duen, ezta? Oi? Zag naiteke? Zu hemen? Honegatik etorri nau. Kontuz bere behar duzu, Bernard. Alkateak errantzizun. Bazekinak alkateak zer errantzitan. Benan eskola bukatzen denean... Unasek hartzen aiten zangoek. Ba, hobe duzu zango eustea? Nahi egualdu ni joatea. Baitzera. Baina kezkaturik nago. Zergatik. Zerbait gertatuko balitzaizu, ba. Ez kezkar. Nahi mutiko zintzan hon. Bai egunez eta bai gauez. Ete. Egunez nahi duzuna. Baina gauak, maitasuna horren bertze dakien frantxez euskaldun honekin pasatu nahi ditut nik. Gaua dun. Mateo jauna. Amandriak oparitu zion maixo egintzanean. Fusilatu egitena kendu behar zitzaien. Eraztunak, ateak, horrezkoak gina. Baina hain nuen nahi izan, domina hau, hiltzuten ekartzea. Hiltzuten egun arte jantzita eramantzuen. Sozialista eta Elisaren aurkakoa bazenare. Amandria izurre maitezu. Osaba, hemen zen dela kontatu digute, zergatik ez diguzu deus erran. Aurketu dezue? Baina, seguru zaudete, bera da. Pedro hemen dago. Nere semea dago hemen. Osaba.
Gorozur eta ezkerretan utzita handik lakainera. Ordurako egunak garrituko di, erne beraz. Muniosora eritxi baino lehen, hartu Martino Bordako bideska. Ta handik eskerretara bidea zeok Sofiren etxeraino. Bai, ulertu duk. Segi. Areiz iritsiko duk. Zakinet. Huts. Aita! Ez alekizu atea jotzen sartu aurretik! Sentite dinet? Enian, espero, hemen gaur arketzerik. Eskizkatu, Irekin mintzatzeran entorrenan. Eta ezin aldugu bertzen momentu batean hitz egin. Espa, premiazkoa dun? Ni banuanen. Gu garen. Base. Enian deus erran nahi, Bernarren aurrean. Zuzenan eragiten zion, ta. Zer gertatzen da, Aita? Aita deka dukazu? Entzun diot. Itxarotea du, afaltzen eri naiz. Asper eginda nago egun osoan aitarekin egoten bakarrik. Ez dut bertzerik egiten. Zuetan ni ez gara elkarrekin egoten. Badakizu lan ez leporren. Badakit, Juan. Hau ez doa ongi, Juan. Eta zer nahi duzu? Zure maitasuna. Horixe. Beatiz badakizu nik Ez dut erratea nahi. Erakustea baizik. Atzo bezala. Hain nekez gertatzen da. Eta nik aur bat nahi dut, Juan. Bere oio eta negarrekin etxe hau alaituko duen aur bat. Etorriko da, emakumea. Baina etortzeko saiatu egin behar da. Denbora eskaini benetan bila joan. Horretarako elkar maitatu beharra dago. Beatri! Anoa, Aita! Anoa! Ez dago lur santuan ehortzerik. Jesukristo gure jaunaren etxaia zen. Non da zure kristau errukia? Ezin da errukirik izan, Elizaren aurka piztiak izan direnekin. Piztiak! Ura hiltzutenak izan ziren piztiak! Osa balasai, mesera. Gauza bakarra erandut. Nere semea etzan piztia. Persona baizik. Eta personak hile herritan obidatzen dira. Ez erretenetan. Oio egiteak ez dizu arrazoirik ematen? Arritu egiten zaitu jogaitzek. Haren ez durrek aurkitu ditugu jainkorren. Zer egitea nahi duzu hoiekin? Zer gertatu da? Ba, ez dago zer eginik. Ez dituzten hilerian lurperatzen. Urdea. Ba, ozen ustatura. Itxain, hitz pare bat esan edizkiot. Ez sortu iztiluri neregatik. Egun lasai. Gero gongo gara, bale? Puta semean. Bide horik ez, mesedez. Beho dizula, alkate jauna. Aurkitu dituzu zure lehen guzuaren ezurrak, lan ona egin duzu. Zu ordea Florentino famatoren arrastorik abez daude? Hoiza ipatu nahi nizuen, hain zuzen. Ez zait interesatzen. Zer dakizue? Ba, Frantziako lurraldean dagoenez, Guardia Zibilak ezin du ezerekin, gestapoen esku dago. Paperak egite egun osoa galdu dugu, baina operazioa martxan dago. Eta Florentino, alemanen esku geratuko alda. Estradizio eskaera egingo dugu. Bekarriko digutela espero dut. Alemanai abiadoriak interesatzen zaizkie, ez kontrabatistak. Metxatu egin gintuen. Inferura joanen ginela arrantzigun.
Nola etzen iguten deus erran? Errua ez da umeena, patro. Bazakinat, miren. Baina lehenago erran izan baligute. Beldur ginen. Lasai. Errua putrezikin horrena da, Pentsatzen dudan bakoitzan neuronetik ateratzen naiz. Joan eta Kristoren akarateko gogoa ematen dit. Bai, niri ere. Baina ez dut zuhurra. Baina ze zuhurra eta ze demonio, patro. Muga pasatzera behartu etituzten ba? Tirokaile etituztenean? Koldar zikina. Zergatik ez da bera joan? Ez daukaloko euki behar dena. Zerri aldena? Miren, entzun egingo gaituzten. Ba, entzun dezatera, patro! Asto zikin horrek, Kristorenak entzun beharko dizkit. Guazen, pruden, entzun beharko dizkit, bai? Nora hoa. Miren, nora hoa. Jesus, Maria eta Jose Angela hoa etxera. Lagundu jok. Eta erran Irene Andreari etortzeko bizkoa. Ea, berari niri baino kasu gehiago egiten dira. Itxita dago, sentitzen dut. Nire semea arriskuan jarri duela erratera, bertzarik ez? Miren, entzuidazu, zure honetik kanpo zaude eta ez duzu arrazoiri falta, baina ezin duzu hori egin. Zergatik ez, Irene? Ba guk ez daukagulako ustez etxe horrekin zer ikusirik, eta kontu handi zibili behar dugu erraten dugunarekin. Baina nik ez diot bertzez. Entzuidazu, hobe dugu, deus jakin ez bagenu bezala egitea. Mutikoek hankas hartu dute, ez dezagun guk barrura gozartu. Begira, kosta ginen zaite, Ze pozoiak barrua jaten dit. Bai. Baina saiatuko naiz. Hobe. Gainera begira, ikusten badun ez ikusiaren egin, da, listo? Bertzerik ez du merezi. Bai, arraza balitz. Ai, eta Bernard bitartean, Bernard? Bai, Salaberri Sofiren semea. Bai, badakit norden, baina enekien... Elkarrekin gabiltza. Bai. Gainera ez diot, erran bera marriskuan egon litekela, prudenen erruz. Nahi baduzu, neuka salduko diot. Zuk? Bai, bere amaren lagun mina naiz. Baina nik erran beharko nioke. Ez dakit Sofiri agindu nion bere semeari lagunduko niola behar izan ezkero. Utzea zuneri erraten. Zergatik ez idazu Elena huegan? Abizu emateran. Ez, Elizanburu bidean dago honezkero. Elizanburu ez da Sofiren semea. Nik neu joan bernuken. Obe bera joatea. Kontrabandista profesionala da. Zu baino azkarragoak eta seguruagoak dira. Ali. Tira, lasaitu zaitezte. Bernard, kezkatuta zaude eta ez da harritzekoa. Baina erabaki azkarrak hartu behar izan ditugu. Izan konfiantza. Eta orain? Orain itxarotea dagokigu. Itxarotea? Ama arriskoan daukadala jakinda. Ezin izdeus egin gabe geratu. Bernard, badakizu zelatan dauzkatzula. Ez zazu arriskuan jarko zaituen deus egin. Orain honena, geldi geratzea da, zerbait jakin arte. Eta noiz jakinen dugu? Gaur gauean pasea dago. Ona heltzen badira, seinale ona izanen da. Etor naiteke? Enuke berriro azkenekoa izan nahi. Bai. Eta zer errandu? Deus ez. Baldetu beharra daukala. Apesau, fascista ez ezik errela ere bada. Hildakoa nun lurperatu galdetu berra dauka? Lasai, Mateo. Trufatzeak ez dizut deustarako baliota. Barkatu. Grazia egin ditu osabak erranduena. Barkatu. Apaiz jauna etorri da. Sartzeko erranen diot? Bai, patro, sartadile. Zaudete lasai, mesedez. Ez dut liskarrik nahi. Arratxaldeon jainkoak. Txaldeon. Arratxaldeon. Ez, mil esker. Gotzaiarekin hitz bi egin eta errandit ze familiatakoa den kontuan hartuz, agian salbuespen bat egin litekela, eta Pedro Solagurenen ezurrak hilerrian lurperatu.
Eskertzen dizugu guregatik egin duzuna. Ez dakizu nolako zamak entzen dikuzun gainetik, mila esker. Ez ditut merezi. Hori bai, baldintza batzuk bete beharko dira ezin bertzen. Ze baldintza? Familiak soilik hartuko du parte horzketan eta arrunt diskretoa izanen da. Tira, nahi baduzu, gau ez, lurperatuko dugu. Kartu jos jantzita, nortzu garen ez jakiteko? Irene, mesedez. Ama. Arrazo gozadu, Irenek. Eskutuka ehortzi beraldituko semearen ezurrek. Osaba, bartzaitez, arrunt egoera delikatua da. Bai, nik isilpean ehortzi behar semea. Eta bien bitartean, haren hiltzaileak kalean, lasai. Hobe izenen dut joatea. Dena izorratu duzu. Eta ez du ama bere alde gainera. Alizan dugun guztia egin dugu Pedro pertsona honratuak bezala lurperatzeko. Herri honetako pertsona honratuak kartzelan daude, edo desarrian. Udaletxean ez daude bintzat. Osaba, zuzendu erran duzuna edo bertzela? Bertzela zer? Atxilotu eginen alazu berriro. Bueno, lasai, Mateo, Lasai. Esegadi, gizona, alferrin nekatzen ari aiz. Non lasai, Sofi. Gai izanen alaiz bakarrik. Beste erremedioik. Ezingo jantzea, Sebastian sendatu arte itxain. What's that you said? Se? Je ne comprends. Quand vous parlez basque, mais vous dites un nom. Un nom. Il a dit... Ah, Sébastien. Yes, c'est nom, Sébastien. C'est le nom que Cataline a dit adere. Katalinek dederi izen hori aipatu ziola, Sebastian. Es imposible, Sebastian, es imposible. Oui, I'm sure. Elle a dit quelque chose. Elle cry et après a dit Sebastian. Sebastian ezin liteken traidore esan Sebastian mutila aparta dun mutilona. Ez dukide errua. Bera traidoria baduk. Guztioz trofatu. Sebastian ez dun traidorea. Katalinek beste zerbaiteatik aipatuko zinan bere izena. Elizan buru. Sebastian. Elizan buru. Putakume madarikatua. Das Haus ist im Stehen. Geben Sie auf, sonst öffnen wir das Feuer. Isilikain, ez muitu. Lehione basoa ematik. Azkar muitu ezko bat emaz hablatuko da, venga, hazen. Kommen Sie einer nach dem anderen mit erhobenen Händen raus. We will come outside! Do not shoot! We're soldiers of the RAF! Ez ahi entratu, etorrain nirekin. Zagan hau mendian lasterka ibiltzeko. Zama izanen hau giretzat. Sofi.
Bernard, ikusten baduk. Erraiok izigarri maite dutala. Zortean lagun, eta beti arte. Dagoeneko ez dira etorriko. Argitu du eguna hor zehar ibiltzeko. Zain txarra hartzen diot. Zer eginen dugu orain? Itxaron, Sebastian, etorri arte. Itxaron? Berriro? Atzo egin ziteken honena itxarotea zen. Gaur ere bai. Nahikoa da, Bernard. Ez zara kezkaturik dagoen bakarra. Bertzeok ere zu bezain kezkaturik gaude. Ez, berdin ez. Nik bertzen horrez dauka ama arriskuan. Nik! Guztiok gaude arriskuan. Zure ama, abiadoreak, Florentino, gu eta zu! Sebastian etorri da. Tira. Elizan buru ez da itzuli. Abiadoreko baino lehenago heldu behartzen. Horretan geratu ginen. Eta ez da huts egiten dutenetako. Ze gertatu den jakin behar du. Norbaitek joan behar du. Neuzinen iz. Ez, zuk ezin duzu. Arropa militar guztiak atera eta erre behar dira, Azpari. Bere ala hasiko naiz. Lagunduko inat. Nori zaren da? Ez dakit. Patro, zoaz ikustera. Gustazu, maitia, gustazu. Gure bila datoz, jada ez dugu ezer egiteko astirik. Nik sartu zindudan honetan, Manuel. Sentitzen dut. Ez naiz da mutzen, lasai. Don Matea da. Bagoaz. Irene Andrea orain txetorreko da. Eskerrik asko. Zer osana? Pedro hilerrian ez lurperatzea erabaki dut. Ez du nahi apesak nire semearen erresponsu egiterik. Eta zer eginen duzu? Bazoan neholtziko dut. Neuk eginen dut otoitz, haren alde. Ongi? Barkatu. Kosme etorri da. Telegrama olkarri du. Cromwellena dela uste dut. Zuretza da, patro? Aniretza? Bai? Eta zer dio? Patro, Orson hil egin da.
Ugalari antzegoen hilda. Elizanburu. Etzen bertzen inor. Orduan atxilotu egin dituzte. Etxe guztian miatuta zegoen hankaz gora. Orain badakigu benetako arriskuan gaudela. Arrazoi duzu. Baina seguru nago, Sofiri eta Florentinori ez dietela hitzik aterako. Hala izatea espero dut. Eta nola dago Bernard? Balor jota. Eta minuta dago Frantziara joaderik ez daukalako. Jakineko luke zer egin dieten. Edo komisariara eraman, edo atxilotu egin dituzten, edo nora eraman dituzten, edo. Elizanbururen familiari abisatu beharko diogu. Baldakigu nongoa den. Agirre bordan ibili da morroi, baina izatez sarakoa da. Zagutzen duzu familia? Ez, nik aita kontatua dakit. Ezkilaren familiakoa da. Ezkilaren familiakoa? Bai, amaren partetik. Kontrabandista komendira. Baina eskila esaltzuten Elizako atarian abandonatuta utzi. Hori ez dago garbi, Irene. Nire aitako daki zerbait gaiari buruz, baina etzai horretaz hitz egitea gustatzen. Agerre bordara joan beharko dugu, beraz, abizu ematera. Ni joanen naiz, Manuel. Beni Krongulekin kontaktuan jarriko naiz. Nor da nire ama? Hire ama ez du existitzen. Horrek, zerbait eskutatzen du. Angela kapezetxeko giltzak ditu. Ai? Bertzealdean operazio bat egin omen dute. Gestapogoen kontua izan da. Bestero behin, Sofi zure lagunaren etxean. Ez diat iramari buruzko ideiak horrek edukitzerik nahi, atxo? Nortzen? Ugaz bertzaldeko, neska gazte eta bolitxa. Sofia atxilotu egin dute eta Bernard harrapatzen saiatuko dira. Pero si todavía estamos aquí, es porque ni Florentino ni Sofía han cantado. Dirua behar dinagu. Gainera, Laister. Zer? Bertze bat egonen duen etxean. Gestapo madarikatua. Ez digute zer esango operazioari buruz. Badakizu atxilotuak nora eraman dituzten? Badakizu Sofi non dagoen. Ez dakit. Ez dakizu ala ez diazu erran nahi. Zer dago? Erregistroak, batailuak, eskontzak. Florentino! Zu amaren zenargaia zara. Zenargaia... Ya sabemos quién nos delató. ¿Quién? Sebastián. Aman onden erraten espaidak, bizia izen artian demutuko aizentzun? Beatriz, deitu guardia zibilei. Bernard ikusi duzu egun hauetan hemendik? Bai, norri bilida hemen? Inarrez. Norbaiti utzi aldio nire paperetan muturra sartzen? Ez alditen nahiko ordaintzen guri traizioiteatik. Zatziko metraidoria, Zure aita. Bernarrekin ikusi nuen izketan. Ikertu beharko genuke ez harreman duen berarik. Nahiko da. Eusen egunetan gure gisemeak elkarrelko dute, Manuel.